Gauza genero batzuk telak eta horrek etxera salduten etxera etorte ziren. Bai, etxera etorte ziren. Ez dut honik ezetu naben bat markinetik etorte zen. Gizon bat, motorrien, polako maleta bi edo hiru hartun etzie, edo motorran atzien da, haren zera dekot markinetik etorte zen, gizon bat. Da zer genero kartegoen arek, telak? Telak erropi etxeko, amantalak etxeko, izerak etxeko, da horre guzek, bai. Da gero azken baten hasi ziren ja konfesionetak hartzen, baina hori ja erropak edo amantalak eta enge gero azken baten ekartze bien. Baina esan ziren esaten dana tela, retela edo hori esaten dana tela zera, soltia. Eta erosten zan? Edo metroka edo, bueno, berak izatetzen zuzun, niretzako amantalantzako zena bidot eta berak esatetzun, nolan. Da gero etzien, nire amake berak etxe bat zen amantalak. Zeuko egin duen, eukiban hori makinie famosoa, baina ez hori elegantie, hainkakaz, pedala, ez, manual, de manibela, euko egin duen makinie, bai. Josteko makinie, bai, politxe, bai. Hantxe, Josep Hilo etxe da zen.